hemen gaude Meteorako monastegietan, eta kasualidadez, zazpi egunetan sekulako eguraldi ona egin ondoren, hemen tximistak eta trumoiak hasi dira. Opraileek eraiki zituzten hemen bere monastegiak, ba, bere bizitza erlijiosoa edo egiteko. Atzean ikus dezakezuena Meteora handia edo monastegia da. Hemen inguruan dauden ba, 11 monastegien artean garrantzitsuena. Duela usteun bat urte, 1400 urte inguruan eraikitako monastegiak dira eta hemen inguruan 5 bat daude. Kondairak dio Meteorako lehenengo monastegia San Atanasio fundatu zuela eta arrano batetan igozela arroka hauen gaikaldera. 1920 urte aldera eraiki zituzten eskilarak eta ordura arte soken eta sareen bitartez igotzen zituzten bai fraileak eta baita fraileak behar zituzten janariak eta bar. Gaude Atenasen, hemen pasa dugu geure azkeneko gaua. Goizeko 6:30 dira eta hemendikan ordu terdira edo geure hegazkina hartu beharko dugu Alemanian barrena Euskal Herrira itzuliko gaituena. Hemen bukatzen da beraz gure odisea txikia. Hurrengora arte.